Eta bain mila esker, eh, mila esker saltsa parte hartzegatik, eta bilera etortzegatik, eta gero bestalde, eh, lehenbiziko bileratik, eh, gogoratzen zaret, izan zala gehien bat kontatu genizuen eh, ze, zeintzan asmoa, eta eskatu genizuen datu iturri batzuk, eh, inork, eh, bueno, kontatuko behin izuen manejatzen ari ginenak, baina inork ezagutzen balima zuen beste datu iturririk, eh, ba, bueno, eskartzen genula jasotzea, eta eh, esan behar da jatso genitula. Eh, eta eskartzen da asko, eh, lagungarria izan da eh, zuen, zuen, ekarpen horiek. Bueno, hasiko gara, eh, esan behar lau da mm, genukan bigarren bilera, global matrix eh, ekimen ontan partean parte hartzen ari gara eta jarraitzen ari gara Eskozian zehaztu zuten prozedura eta prozedura hortan zegoen hori stakeholder group baten parte hartzea bi bilera eta oh, modu horretan antolatuko dugu baita ere, bale. Hauek dira eh aurreikusita dauden eh herriak parte hartuko parte hartuko dutenak eh, bigarren, bueno, bigarren barkatu laugarren laugarren edizioan, teorian mm, aurrekusten da okerrez banaiz, 2000 eta e, 2000 eta, batean gaude, 2000 eta udapartian edo, aurrekusten ari dia aurkeztuko dela mundu mailako txostena. E, ulertu behar ez dute, herri bakoitzak bere txostena egiten du, eta herri guztien txostenak batera jarrita, bueno, ba, ba, sortzen dute mundu mailako txosten batez. Eta gu lehenbiziko aldiz, e, sartu e, gara lan ontan. Hau badakizue, hau da dakagun taldia, lan garatzeko. E, iru lortu, nik uste hau gauza handia dela, e, e, Euskadiko iru universitatearen nagusi elkarlanean aritu diela lan hontan eta bueno hemen ikusten dituzue zeintzuki izan dian esara joan ilargi neritze laitor eta ni jaularitzaren partetik lantalde horretan baita ere guzti hau badakizue mundu mailako erakunde honek ekutatzen duna eta tutore hauek izan ditugula alde batetik Espainiako liderra dana Susan Aznar eta gero Europako lider bezala ditzen dana Eskoziako John e, Reilly eh ver lagundu dugu eta bueno gainberatu dute guk egindako lana. Ga gero bueno ba zuek ba egongo zaitez sa e, tuta ba, talde hontan eh stakeholder group horrena. Eh eskertzekoa da asko eh eta eta nikuzte baloratu dutela baita ere ba bueno e, arlo esberrintako jendia, eh hortan eta hoe gileen batzuen zuen egin beharrekoa da, ba, ikusten baldin bat zuen, ba, ba bat egiten ari garela, ba, horren berri ematea guri, eta esatea, bueno, ez ez bi, bide, bide zuzenetik, edo, edo hau azten aldi zarete. Eta hortarako da gaurko, gaurko bilera. Hau da, e, manejatu degun egutegia hau martxan jartzeko. Eta, bueno, e, ikusten dezuten bezala, e, badago, nik uste, badago gauzan bat lortu dana, gutxienez horrela da horrek usita dago, egia ez dagoen arazorik, eta da dena bukatuko dela maiatzaren, orkezpen bat egongo dela maiatzaren hogeita lauan, eta, eta orkezpen hortan egongo direla iru helburuak, e, e, kultura, eskuntza eta osasun zelburuak. Zergatik dau garrantzitsua, bueno, ba azkenian, e, bai global metru eta bai beste, garatzen ari garen beste ekimen batzuetan, sartu gara gehien bat, zuten, e, politikak aldatzeko. Eh? uste dugu behar bat dagoela, eta, eta a, a, politika horiek aldatzeko mm, lehenbiziko pausua iruditzen segutela, esagutzea realitatea. Ez? E, realitate hori izagututa, bueno, joan gaitezke, erabakiak hartzen dutenen gana, esatea begira hau da, hau da dakagun egoera, eta uste dugu, ba, neurriak hartu behar diela e, zaila da e, iru zailburu batera e, lortzea bilera baten, eta bueno, e, lauko bilera hortan egongo dia. Orduan, e, planteatu dugu formatu horretan, formatu itxian, e, gehien bat, e, mesua ondo e, esateko berai, oza, sea, e, jasotzeko ondo mesua, sentitzeko eroso, nahi genuke e, zailburuak, e, bueno, pa, bilera horretatik ateratzea pentsatzen, bueno, eh hasi bergara, hasi bergara ekimen edo interbentzio berriak e, jartzen. Eta hau da e, bilera horretako e, programa. Eh, alde batetik, bueno, aurkeztuko e, dizaie egiten ari garen lan hau, eh, Global Matrixena. Eta, bueno, gero ikusiko dugu pixkate, dezeintan, e, dakagun hausnarketa, egin deguna azerketa, eta horreratzen dizuet e, Global Matrix lan honetatik atatzen da nagusi, e, nagusena da datu gabezi antia degula. Eh? Askotan hitz egiten dugu jardera fizikoari buruz, nolakoa da, da, bla, bla, bla. Baina gero, baldin basuaz datuak begiratzea ikusten dezu datu gabezi antia degula. Baina, bueno, soritx, sorionez, e, horri irten bidea emateko bidean gaude. Eta momentu honetan, bueno, gehienok badak izuten bezala, azerometria ikerketa sendo bat garatzen ari da, mila egun da piko ume neurtuak e, izaten ari dira, eta gero bestalde badago proiektu bat, e, e sasoi fizikoaren zentza sistema bat sortzeko eskoletan, eus, e, eusfit movement e, izenekua, eta bi, bi eduki hoiek izango dira e, bilera horren eduki nagusiak, bale. Orduan aurkeztuko zaio e, bueno, e, John Reilly gure tutoriak azalduko die zer dan global matrix munduan. Eh Susana Aznar azalduko du nola egiten da txosten bat, e, global matrixena, eta gero eh ba e, ba Aitor, Juan eta Sara aurkeztuko dute e, gure txostena. E, ordurako egongo da txostena esaten zenean da dokumentu bat sortu behar dugu, eta dokumentu hori publiko izango da eta jasoko izute. Eta or, e, gero, bigarren edukia izango zen, izan, aipatu dizudan, eusuit, eusuit Movement ekimenarena. E, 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 proba piloto baten bidez garatzen ari gara, amarr eskoletan auk, aukeraketa egina dago eta, eta, eta laster hasiko dia ja, e, da, Mm, test bateria bat e, e, martxan jarriko da eskoletan. Alfa Fitness e, bateria e, erabiliko dugu, na sorte mailan, bueno, nahiko nahiko onartu bat dagoen e, bateria bateria hori, e, Horren sortzaileetako bat Jonathan Ruiz da, e, Granadako Unibertsitatekoa, e, batzuk ezagutuko izute, izen handiko ikertzailea eta arek eh, azalduko du bueno egingo dugun test eh, piloto horren emaitzak. Eh, eh, eta gero eh azalduko dugu ba izango dugu Esloviniako ordezkari bat, Gregor Stak eta honek lan egiten du ba segurreski mundu mailan dagoen eh, referentziarik dendagoetan, eh, eslofit izeneko sisteman, eh? Eslovinian Eslovinia badakizu dela mundu mailan mm, jarduera ja, fisikoaren esparruan ba, erreferentzi nagusitako bat. Ez? E, ikusten bain bat zuen da arte mailan egiten txosten guztiak, bat Eslovenia oso goian esaltzen da, eta ez da kasualitatea. Eh? Egia da, ba, politika oso horrerako iak dituzuela, jarra fizikoaren inguruan, eta horietako bat da, eslofit izeneko e, eh, osas, eh, eh, fizikoaren zaintza sistema. Eh? Ja, badia, laro eta zazpian azizian, lan hortan, eta eslofita da, eslovenian eskola guztietan apirilero ume guztiak neurtuak dira. Urtero. Orduan horrek ematen dizuen aukera da jakitea benetan zein dan dagoen egoera. Esaterako orain askotan hitz egiten dugu COVID, e, COVIDaren eraginez e, ze ze txarra izan da eta baina claro, daturik ez dakago hauek berriz bai, hauek badakite, eslovinian, e, euneko abairuko galera, gondela, saizio e, arloan, e, izaterako. Eh? Hori guzti hori neurtuta e, dute. Bueno, eta da pixkate e, bilera horren programa, eta esan dizuen bezala, bueno, espektatiba handia dazkago, zera, historian nik uste dut, lehenbiziko aldiz, iru universitateak patera aritzen direla, iru, iru e, zelburuen aurrian eta e, atzerriko izlari batzuk ere e, Bueno, global metresen txostenaren inguruan e, badakizue e, amar adirazle hauek e, aztertu behar direla mm? eta guk amaikagarren bat gehitu degula loa. Eta sartu, garta, sartu gara hortan, bueno, mundu mailan ikusten dugu dagoen joera dela e, e, modu horretan aztertzen dela jarduera fizikoaren inguruko errealitatia, e, nolabait hiru aukera nagusi da azkagu, edo mugitzen gara, edo jarrera sedentariotan gaude, edo lotan gaude. Eta modu horretan aztertzen ari da, ez, e, eta, bueno, gomendioetan etara, e, ematen du baitare hortik e, izango dela, ez. Nik uste, e, aspalditik e, zabaltzen dugun mesua dela mugitu behar zara, urteak pasata, etorri zan, bigarren mezu bat zela mugitu behar zara eta e, jarrera sedentariotan edo eserita denbora gutxigo egon behar zara, nik uste hori berriagoa dela guretzat. Eta ematen du, ba, irugarren mezu bat ere, hoiekin batera etorriko dela eta izango da, egin lo luze eta sakon. Eh? Batera ematen du, e, landu behar dela dena eta bueno, horregatik antzartu genuen amaikagarren atirazle hau e, atirasle bakoitzian gradu batzuk ja, e, jarri behar hau da, bueno, lapizkate eskala bat ematen digute, eta gure lanada kokatzea gu nola gauden atirasle bakoitzean. Berro sortzi datu iturri manejatu ditugu, eh? aztertu ditugu guzti horiek ikusteko iaz hortik ze informazio batean ezak baliagarria dena, e, horiek zehazten dira, baina atirasleekin batera, ba, benchmark batzuk eh, zehazten di hau da, erreferentzi batzuk, oza, zertan fijatu behar garen esaten diguten, ez? Eta, bueno, ba, erabakitzeko ia e, e, datu iturri horiek onargarriak diren ala ez, hauek izan dira pixkal jarritako e, baldintzak, alde bateki, e, bi a, ba, baino, baino beranduago e, datuak hartuak egon behar zirela, hori guk, guk ezarritako baldintzak, ez? Gero, e, bestalde datu iturri batzuk zian, ba igual herri batzuetakoa eta kontratu ginen, ba herri gutxi genitula, osea itzala nahikoa balagin sendo bat eh, manejatzeko. Orduan datu iturri hori eh, lurralde bakoitze lurralde batetik baino txikiagoa den esparru batekoa baldin bazan baztertzen genuen. Eta gero bestalde gertatzen zitegu baitaren Espainiako ikerketa batzuk es, eh, erakusten zutela Espainian osokoa eta ez erkidego bakoitzeko egorea, orduan hoiek ere ez genitu erabili. Gero adin, eh, adin tartea ere eh, respetatu behar zula, hauzan, hau da, bosta mazazpi urte dea eh, global matrizen manejatzen dana. Batzutan egin behar da, txala betetzen eh, tarte osoa, baina, bueno, nahiko zabala baldin mazan, onartzen eh, genun. genuen. Batzutan datu iturri batzuk, eh, ba, datu berdinen inguruan eh ari zian e, e, lanian, eta orduan eh bakarrik hartzen genun dokumenturik egokiena e, eta gero baldin badian e, e, bueno badatu iturri batzuk eh aritzen zianak e, adirasle berdinaren inguruan hartu dugu berrianea dena edo zeukana lagina zabalena Gero beti, bano, noski, e, datu guztiak egon beharko zian lotuta erreferentzia horiekin, hau da, e, adirasle zian, ematen zaizkigun erreferentziekin, eta gero, erabaki genuen baita ere, datuak derrigorrez e, e, erakutsi behar zutela hiru lurraletako errealitatea. Vale. Bueno, ba, guzti hori haintzat hartuta, hau da, pixka taula honetan laburbiltzen biltzen da, eh? eh pasagen dituen aurkezpen hau eta eta orduan baldin e, balinbazu aste klikatzen balinbazute hauek dia estekak eta bertan klikatuta joango zaite datu iturri horretara, ez? Eh perdes askenean era aderatzen e, deguna da ze hauek adirasleak ze zertarako izan dan er, erabilgarria. E, eta zein dan datatu datu iturria. Ezuta honetan daude datu iturriak eta hauek adirasleak eta zein, e, adirazletan izan diran e, e, adira, e Bueno, ikusten dizute dute, gertatzen zaiguna da, ba daudela, zori, txarrez, ba, ba adirazle asko e, informazio hori gabe. Hortarako, lehen ikusi dugu, eh, azkenengo gradua zela, eh, incomplete. Hau da, eh, ikusten balin baizu ez dagoela informazio nahiko datu nahiko erabilgarri mm, evaluazio bat egiteko, e, estimazio bat egiteko e, agirasle batean, ba jarri ezula, incomplete eta soritzarrez. Hori da jarri berri izan deguloa, jarri berri izan deguna ba kasu askotan. E, gero bestalde, bueno, e, esan dugu hiru lurraldeko hiru lurraldeko informazioa bergenula, badakizue gure hiru lurraldeak ezberdinak direla, ez dutela populazio berdina, orduan ezin ez dira datuak hartu pentsatuz Araba eta Bizkaia berdinak direla, populazioen aletik, hau da, datuak, da eta honek e, e, adine honetan, bost amazazpi urteko adinean, erakusten e, azkenean eramaten gaituna, ba, esatea hori ez, e, ze kopuru dauden, baina eska eta mutilien artian, hau e, da, dagoen, e, dauden kopuruak, bale a, bueno, hau da, esaten gen e, nuen aleno, e, zein adirazletan dagoen, ez dagoen e, informazio nahiko. Eta, bueno, ba, bat dia hauek, eh? e, e, fiziko orokorra, e, e, jolas aktiboa, sasoi e fisikoa, familiak eta lagunak, eskolak, e, gizartea eta ingurua, eta go gobernua. Guzti hauetan soritzarrez jarri behar izan dugu incomplete, bale? Eta guain eh, Juanek azalduko izue, beste eh, benetan jarri degun gai ga izan garen gerradu bate zehazteko adirazle horietan nola, nola egin degun, eh? Juana, ez unian. Ezkerrik asko, Mikel, eta gaixo egun guzti Bai, Mikele Kondo aurreratu bezala, e, hemen egin dugun analisi honetan, jabetzen ginen lehenik eta behin, e, zorrotze edo zurrun jokatuzkero, e, datuak jasotzeko moduari zegokionean, inkomplitaren akaso argazkia ere zabaldu zitekela, ez? Baina, baliatu ditugun irizpidekin Mikele aipatu dut modura, ulertzen genuen adierazle gutxi batzuetan bada ere, bat zegoela balorazio bat egitea eta ez gainera bakarrik balorazio orokor bat esango nuke adintarte honetako aurreta e, gazten engurua maizik eta genero perspektibatik ere saiakera hori egin genuen ba, balorazioa perspektiba hori kontutan hartuta egitea. Bai. E, jarduera antolatu eda kirolari dago kionean, ba, bariatzen genituen iturrez berdinak bariatuta eta Mikel Ekaikiatu bezala, ponderak eta eginda da e, genero eta provintzi bakoitzeko, bakoitzeko kontseratzen genuen, emakumezkoen eh, kasuan B- ematea eh, ezinbesteko azala, zala eta gizonezkoen kasuan Baren balorazioa. Horrekin, e, eh, usten duzuen moduan, gutxo joa eman nahiko genukena da, eh, uneko iruro gehia, e, eh, uneko iruro gehi tamairua gutxi gehiago betetzen dituela, eh, jarduera fisiko gomota honetako e, eh, e, eh, erizpideak aleian adintarte hortako aurreta nerabeek egiten dutela antolatutako e, jarduera fisikoa eta eta kirola, bai? Ez naiz geldituko datu esberdinetan zehazten nola ponderak eta egiten dugun, aipatzen genuen aurreko tabla nora egin genuen, eta hortatik egin dugun nola argazkia da ez da ezarritako e, irizpideak zituzten kasuetan. E, Urrengoari begira, e, alegia, e, Active Transportationari dago kionea, manejatzen genuen e, iturriaren arabera kontseiratu dugu eta bereziki ibiltzazari garela, naiz eta kasu honetan, agintartea mugatu agokoa dan eta horrek ere eragiten duen. Emakumezkoen, eguneko iruro gita irua, e, ibiltzen dala, alegia, e, mugiritzen, e, oinez ibiltzen dala bere e, eguneroko tasunan e, bidean, eta gizonezko mutilikoen kasuan eguneko berrogeita emala bat. Horre, hortatik etorri golitzateke B-, minus, B minusaren gradua emana e, emakumeen kasuan, eta C plusaren balorazioa e, kasuan. E, urrengo e, adirazgari dago alegia, portaera sedentarioei dago kasu, kasu honetan e, osasun inkestazetea baliatuaz, e, dagokion ponderazioak eta egiten aikiatzen genuen moduan, kontseratzen dugu, emakumeko kasuan e, B minusaren balorazioa ematea eta gizonezkoen kasuan baita gauza, gauza bera kasu hontan balorazio egiten genulako e, nola esan kontutan izan da e, bi ordu baino gehiago telebistan pasatzea esango izatekeela gomentioa bai nolabait erizpida mantentze mantentzagatik eh, inkaestan egiten zuen analizearekin eta alako kalkula egiten pertsentilen arabera eguneko irurogitan osteko pertsentil horrek esaten genuke, betetzen duela bi ordu horiek baino gutxiago, bai, telebista aurrean egotea eta hortatik bai emakumezko nesken kasuan zen gizon mutikoen kasuan deminusaren balorazio hori. Jarraian gero noski, galderarik baukazue balorazio horien inguruan eh, ez zer argitzeko, eh, noski, inolako arazorik gabe, planteatu, bai? Eta azkenik, e, eh, alako valorazioa egiteko nolabait nahikoa datu edo inarri bat genula e, eh, dugun hortan, alegia, loari dago kionean, Global Matrixetik ateratzen bada ere, eta Mikelek esplikatu duenaren arabera egokitzatu uste dugun adidasle bat izaki, kontseratu dugu emakumen kasuan B minuseko gradu bat eh, aitortzea, eta gizonezkoen kasuan B, eh, B gradua aitortza berriro ere, osasun inkestaren arabera edo pertsentilen joko hori eginda kontsiratzen dugulako, e, dauzkagun gomendio ezberdinak kontutan hartuta, e, mutikoen emakumezkoen kasuan esango genuke eguneko irurogeita magostak gutxi jo betetzen duela egiten diran gomendioak eta gauza bera e, gizonezkoen kasuan. Edo Edozen kasutan, valorazio orokor modura, ez? E, Mikelekan e, aipatu bezala datu informazio gutxi daukagulakoan gaude alegia diagnostiko egoki bat egite aldera, egia da dingabeen inguruko ikerketa edo edo datuen datuak eskurafitzaren gabezi bat somatzen dela, bai. E edo zein kasutan, datuak dauzkagun horietan, ba, ba, badirudi, gutxi gehiago, ba, eguneko irurogeita ma bostak, ez, populazioaren, atintarte ontako populazioaren irula ordenek gutxi gehiago betetzen dutela, edo egiten dutela, e, egiten dutela, adirazle bako izan, aipatzen da, gomendioarekin edo kopuruarekin. Hori bai, honek noske osnarketa bat sortarazten digu, eta Mikelek gaipatu du, ez? jarduera honen zergatietariko bat, akaso nagusienetarikoa, politikak eraldatzea da eta politikak eraldatze aldera ezinbestean ulertzen dugu jarraipen mekanismo egoki bat beharrezko beharrezkoa litzatek gara, alegia e, eh, diagnosi egoki bat, evidentziak euki alizatea, hartuko diran erabaki hoiek oinarri bat euki dezaten, ez? Ez daitezen e, jauzi, arbitrari baten, edo alako eh, nola, hausnarketa eh, harin batzuetan. Hortatik, bai usteguko, omenigarri alizatekela, ba, kaso eh, komuneko metodologia bat eukitza, ez, global matrix bera izan liteke, ala izan ditezke ere bestelakoa erkez, baina e, komunekoa Euskal Autonomia erkidegoan besteak bat konparagarritasuna konpara ere albiretzeko eta e, e portaera, kirol eta jardura fiskoaren portaeran inguruan ezagutza sakona bat eukitzeko. Hori bai, ulertzen dugu ere, eta ikusiko zen utena nabarmen, nabarmena bai da, e, Global Matrixek egiten duen ekarpena oso kuantitatiboa dala ez du ekarpen kualitatiborik egiten, ez da sartzen datu hauen zer gaitian, ez ditu kontutan hartzen esaterako determinante ezberdinak, ez determinak, be, determinante sozioekonomikoak, eta uste dugu hortatik ere ezimestekoa litzatekela informazio hortan ere sakondo litzatea. Besteak beste, politika aldatu aldatzaren asmoa atzen baldin badago, interesgarria edo beste besteko alitzatekelako jakita ze politika diran eraginkorrak e, eh, oitxura hauek hobetzerako garaian, bai? Bestelakoan eukitzak egu diagnosia, baina ezin baditu, e, ezin, e, ezin aitortu zemateraino gure esku hartzaren ondorio diran ala ez, ba, ba horra alako utxune bat eukiko genukelakoan gaude. Edo zen kasutan hori, balorazio horokorra, datu falta, eta eta horre hortana hobetu beharra. Eta orain aipatzen eip, dugu da norbaitek edo akaso galdera konkreturik baldin badauka gradua emateari onean edo bestelakoa, ba noski prest. Mikel ez da entzuten, eh? Ea, aia, mitura Ez, Juanek esaten duen bezala, ez? Zalantza, ima, a ber, oso saiatu gara azkar joaten, hor baitu zuen datuak eta hor baitu zuen datu iturriak, ez? Baina ikusten bailin bat zute zerbait ez dela e, argi geratu edo sakondu behar dela zerbaitetan, esan lai lasai asko, eh? bota, bota iritzirik e, bailin bat zute. Esan behar da, eta ere, bueno, berez, a ber, elburua da politikak aldatzea eta berez honek ez du ezer aldatzen. Eh? Osa, matrix matriz batek egiteak, berez ez du ulertzen degula, ez, ez du la e, umen... Eh? umen errealitatea aldatuko, baina agian lagungarria izan daiteke laurtarako, ez, erakusteko, bueno, alde batetik, alde, alde batetik, e, ba, ba, e, datu gabezi hori, ez, e, aipatu dugun, aipatu dugun datu gabezi hori, ose, beharra dagola, beharra, beharra dagola, gehiago ikartzeko. ikertzeko, e, e hori da nik uste honetatik atatzen da lehenengo, lehenengo ondorioa ez eta gero eta bueno, xan, eta txan bezala guzu hori honez ja bueno, acelerometria ikerketa hori martxan dago, e, ulertzen dugu horrek bai emango digula informazio sendoa eta eta hau 2022ko urrian izango dugu emaitza, e, eh? Hau global matrix gehien bada estimazio bat, e, guk saiatu gara da, bueno, badagoen dagoen informazioarekin estimazio bat egiten errealitate horren inguruan, baina nazelometria ekerketak benetan emango dizkigu datu zehatzak, e, objektiboak, eta esango digutu, esango dugu. bueno, gure mutikoetan eskatuak zenbat mugitzen dian, noiz mugitzen dian, nola mugitzen dian, e, eta hori baiz izango dela informazio asko zez dagoa, eta, eta berdin, e, guain egin degun planteamendua hau da, saiatu E, erabakiak hartzen dutenengana iristen informazio honekin e, ba berdin ere ikerketa horren ingu, ondoren saiatuko gara bigarren bilera bat planteatzen e, agintari politikoekin e, erakusteko ze ze, ze dagoen e, egoera, ez. Zalantsarik baldin baizute bota lasai eh komentatu edo ez dakit komentario bat bat paduko. Mikel. Bai. Zintzea, Jon, Jon, ez, ba, oso ondoz. Gota, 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 Jon. guztien oso oso interesgarria jutze zait. Ikontu bat, ez dakit, gauden egoeran, eh, ez hotelitzateken COVID-aren inguruko zehozer agertu behar, bai, da ko oso koskagarria foru bai. aldundiak bizkaikuak eman ziztu datuak, eguneko gaita marraren murrizketa oskola kirolean, Ez dakit hori ere beste bi lurralde historikotan ezote den egin behar eta baita ere ikusten dut honi lotuta azerometriak dauzkan muga gigarriak. Une honetan ezin gea atera, bueno, ezin gea ez, e, bueno, egon gea etik atera gabe une honetan zaitasunak daude zenbait gauza aiteko eta planteatzen diren alternativa asko ez dira igertzen azerometrian. Hau etxeko, beho, bueno, etxeko bizilketan e, mugitzen ba naiz, ba hor azerometria zero da hemen egiten baitut zenbait ariketa, ba, bideos gir giratuak, hori ez da gertzen azelerometrian. Orduan, e, bai egoera honetan, eta bai dozein egoeretan ere, azelerometria utxik, ba, inutzen zaiteren muga batzuk dituela, baina, bueno, argi eukita, aurrera pasu, gauzu itzela izan dela, eta oso, oso proiektu interesgarria inutzen zaiteren. Bai. Erabata doz, Erabata dozion, eta gainera, ezkerrik asko gogoratzen Ez dugu hori aipatu, egindako azterketa oso da, da pre-COVID. E, hau da, datu guztiak dira pre-COVID. Hau da, e, datu iturri guztiak, beti jasotzen dituzte datuak, pandemia egoeran sartu baino lehen. E, hau da, e, eskainiko degun, irudio, eskaini degun irudi hori da, segurrezki ez du zer ikusirik orain dagoen errealitatearekin. Eta zoritxarrez orain guaz segurrezki okerragoa izango da. Eta gero, ez zuka dezuna, ba-bai, e, azerometria ikerketa batek bere mugapak ditu, e, egia da, bueno, e, no, oikoa den bezala ba, galdet, galdetegi batzuk ere betetzen dituzte lan eurtuak diren umiak, baina bai, e, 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 mm, azkenean ikerketa guztiek duten bezala, ba, beren mugako e, baditu, ez? Baina, holan izanik ere, uste dugu, ba, bueno, errealitatetik e, gertugu, egongo e, dela. E, e, hortarako, bueno, ba, zuke, badakizu, ez? ez askotan esaten dela, ba, self-reporting edo e, galde, galetua galdetua baldin bazara, eta nik uste, honetan, badegulak e, badegula kasu zehatz bat, ez? E, gu, gu, bel, eh, errespetu sartu dago datua dela eta da loarena. Loaren, loaren datua da, loa, loaren inguruan manejatutako datuak dira, gurasoek emandako informazioa semea labak eh, zenbat lo egiten duen arabera. Nio, e, galdetzen baldin badate, niri semea labak zenbat lo egiten duen, eta ni baldin badakit e, gutxi egiten dula eta ni baldin badakit e, nolabait e, horren bidez erakusten nahi naizela guraso txarra naizela ba segurrazki saiatuko naiz apaitzen pixkaten ere erantzuna ez o, o, hau da izan dizut e, acelerometriak noski da eskala bere muga baino galdetzean ikuste dut oraindik muga zabalagoa da eskala ez eta bueno mm, espero dugu esan bezala, ba, bueno, e, datorren urteko urrian izango ditugun datuekin, bueno, ba, biskat urbilago egotea, ez, e, eta ez guen manejatzen ditugun inkesta. Eta izan behar da baita ere, e, bueno, momentu honetan, e, uste dugu, dagoen datu iturririk nagusienak gure ezkidegoan dela osasun inkesta, eta momentu honetan ari garela baita ere, bueno, datorren astean <coughs> esaterako, E, Juan Aldazek, Zara Maldonadok eta Ilargi Gorostegik txosten bat egindute pa planteatzeko osasun inkestatain bat obekuntza eta datorren hastian e, horren inguruan bilduko gara osasun inkestako arduradunekin eta bora bueno, proposamen hori e, e, egongo godala baita ere ez eta eta aprobetxatu behar dugu. Nik uste gure sensazio da, bueno e, badaudela inkesta asko, badaudela azkenean ikusi zute, ez berro sortzi ditu iturri manejatu ditugu, baina gero baldin batzuaz benetan, benetan ikustera horren atzian dagoena noraino den, noraino den erabilgarri ez. Eta nik uste orokorrian dagoen, hori aipatzei zuen, niri bizi bezala, nik uste orokorrian dagoen arazo bat da terminologiarena, ez bere inkestetan eta eta dian istudiotan gure erkidegoan esan nahi dut, ez? Eta gehien bat kirol, kirol esparrutik egiten direnak, e, eh, nahaztu egiten direla kontzeptua, kirola, jarduera fizikoa, ariketa fizikoa, sedentarismoa, inaktibidade fizikoa, kontzeptu guzti horiek askotan nahaztuak atatzen dira, eta, eta ez da garbi geratzen zeri buruzari garen hitz egiten, ez? Sensazio horrekin gelitzen gara batzutan, bai. Zer hau eh? ez, ez, bakarrik, hai hori, aipatu nahi nuen, osat, Osatze hori, oda, optimoa izango izatekela bait, azerometria, gehi, badatu kualitatibo bai, gehiagorekin. bueno, bai, bai, esan desun guztiarekin adoz, eta vai, berriro esan edo hori Os oso oso guztoku duela proiektua. <laughs> vale, posten nahi joan. Gehiagorik bota, eh, lasai, eh? Esan, eh, nik uste kompak aldotu du, altxatu du, ez, hau da, ah, inaki, inaki, Bai, indet. Eh, bik kontu gehien bat eh, galdetzeko hor, agertzen dien, Bueno, eh, datuak eh kirol antolatuan parte hartzagatik, hola, hor ikusiet erabilideen informazio iturriak, ba, oso bestelakoak izan diela, kasu batzutan baskolak oleko programen izen emateak, beste batzutan inkesta bateko emaitzak, eh, Ez dakit hori nola nola den datu batera eramateko, ze egin dien galdera kasu hoietan oso bestelakoak izan dien, eta baita ere jasotako kontzeptuak, inkluso, oza, sea, informazio iturrien aldetik, ez daki nola moldatu zeraten, hortik, ba, bueno, datu bat ateratzeko eta hori alde batetik. Eta gero, eh, bigarren lerro batean, hori eh, unai azurmen niko zian, e, eh, moikortasun aktiboan, E, eh, ezuela aurkitzen edo ezuela islatua ikusten E, mugikortasun ez motor izatuta, hau da, bai oinez e, mugitzea edo, bueno, bestelako aukera motor, motorizatuak, baina txerrinda, patinete edo lakoak ez dakitongi itongi jasoak zeuden, bueno, hori galdetzea bikontu haiek. Bueno, el gauza gausa Iñaki, gato eh? egon, egon lasai ez ez digu ez zaitugu sigortuko <laughs> gelditzen pasar segundu bat ze ikusten e, e, dego ez arnaz hartu ja ondo irutze dugu aktiboki aktiboki jarraitzea <laughs> bilera baino egon egon zaitez tartetxo bat nahi la lasai <laughs> eh el enbizikoa el zen bai nola nola egin bate nola bateratu hiru lurralde hiru informazio E, datu, iru, datu iturri ezberdin erabilitu dugu, eta agia da, datuak jasotzen ditugula modu ezberdinetan. E, Lehenbizikoan, gepuzkoan e, zan, e, zuek pasa zen ezkiguten datuak izen ematen inguruan, e, e eskola kiroleko programetan, bizkaiko estudio hori e, e, jasotzen zan, eta ondo esaten dizuen bezala ba, E, e enkesta bat, baten inguruan ari dira, eta eta arabakoa da e, atlon enpresak egin zuen e, ikerketa e, a, e, ikertzen e, arabako foru aldun diakantoratzen dituen eskolak programak e, horren inguruan egin zuen. egia e, da ez dala irizpide ez dala irizpide bakarra ez dala irizpide bera eta hori da, ez, global matrizek da kan e, muga, esan bezala da estimazio bat ulertu dugu e, e, ikerketa horietan oh, azaltzen dan azaltzen dan datua da benetan irrealitatean gertatzen dena, eh? Hau da, badakigu hor eh, akats tarte bat ez dakigu txikia edo handia izango den, baina horrela lortu behar dugu, osea, izan pentsatu dugu, ba, ba, -ba, -ba bai, e e egia dela, eta hori dela irrealitatea gertatzen dena, baina zuka aipatzen dezuen, zuka aurkitutako muga hoiek baita ere bagu hortaz jabetu gara, baina bueno, ontzat hartu ditugu eta gero bigarrenaren inguruan e, manejatu dugun e, joan aktiboen inguruan egila da bakarrik e, joan ekazaldu duen bezala dala eskolara egiten dian joan, aktiboak eta gainera e, zailkapen hortan atatzen zala e, oinez eta gero e, batera atatzen zirela bizikletaz edo motorrez. E, puf, dia dago eta bueno, zoritxarrez, e, e, bueno, partekatuko den nire pantaila, igual zuek garbigo ikusteko a uh, sorionez pa ba, gusten dezuten bezela eh, oso txikia da e, eh, eh, bat, koma, bat koma lau ez bueno eh, ez dakiten noraino gu, datu batzuekin gatzen gara pixka eta harrituta batzutan egia da esatezula Agian daner inguruan gertatzen dena eta arkidego osoko datuak ez bestelakoa dia ez, baina da pixkan baita igarria datu hau ez. Batko malao, gehien bat, basateako konink imaginatzen detu hain diozea bukandak eta konpak, pentsatuko du ba, hau ez da, gazteizko realitatea. Gazteizen da askoz ume gehiago joaten dira bizikletaz e, po, e, hau baino. Baino, bueno, nitsuras e, e, hau da erkidego osoko irudia ez eta egia da baita ere, bueno, e, E, segurazki azkenen urte hauetan patinetearen gorakada e, a, bueno, garbia da, ez? Eta eta hori segurazki urrengo urtetako datuetan hori azalduko da eta agian zalkapen hortan, bueno, ba atal berri bat jarri behar dute. Oinez, bizikletas eta patin, patinete zain bat eskoletan ume asko joaten dira, ez? Bueno, Rosa hor dago, Rosa Lasagabaster, ba eh eskoriatzatik eta eta aretzabetatik jaisten dianak e, patinetez pilo badia esateako. Bai. Bu, a ber, pixkat ideia batekin gelitzeko. hau da estimazio bat, ideia horrekin gatu, eta estimazio horrek seguru, e, e bueno, ba, tarte bat daka, eh? gabe. Baina hemen, e, sa, gure, gure estudioan eta e, beste herrietan berdin-berdin. Eh? gehiagorik mesedez, e, bai, bai, hau, e, ke, kepa, kepa, kepa gatzatu du, kepa gatzatu du, eta gero Josebak, bale, kepa mesedez, e, kipuzkoako eldundikoa, altzatu eskoa, nahi zu, piztu, bueno, uste piztu eta dezu mikrofona hitz egin nahi eh, kepa. Ez dakiten txuten dian. Bestela Joseba. Joseba, Txatuta ez eskua, komentatu nahi zu, Joseba. Mikrofonoa, eh, itza gaita zu. Bai, <coughs> ager, eh, nire dugu garen zalantza da, e, eh, argi dago horrela pasoa dela eta informazio pio bat emango digula. E, eh, ba, nire jartzen nahi orain iri herri baten tokian, eta demagun azterketa bat nahi dugula gure herrian, edo irian, Eta kontu izango litzateke, ze adierazle hartu beharko genituzken, E, benetan, azterlan egoki batea egiteko. Seberes, e, claro, bat egiteko. Zeberes, e, karo, azterlan bat, udalerri batek egitea, ba, ba bueno, esinez, erdi izan daiteke. E, eta, klaro, gero, azkenen lortzen ditugun datuak, benetan, fidagarriak izateko, ondo legoko, e? na proposamen bat, proiektu honek, e, aurrera begira planteatzea adirazle zehatz batzuk eh, ba, edo zeinek egin nahi baldin badua astar lan bat, ba, izan ditzala adieraz kontuan hartuta, benetan datu egoki batzuk hartzeko alde batetik, eta bestetik, gero, konparaketak egiteko beste, beste batzuekin. Eta gero, orduan, da proposamen bat aurrera begira, agian kontuan nagoneko basen eukaten, baina hori heltzen den bitartean ere, ze aipatu dituzu batzuk neko luzetxoa direnak eta, ez daki posibili izango litzateken jakitea jakinda unibertsitateko jendea bertan dagoela eta bitartean eta adierazle horiek ez sortzen ez diren bitartean zentzu gomendatuko lituzke mugimentek ba hartzea ba, claro pasa daitezke bi urte edo bat, zenbat hori sortu arte bai bai bueno a ber eh, hain urrun joan gabe hau ere eh, batu berri zuet unibertsateko irakasle joan, Sara eta Jargirekin lanean hasi ginenean eta gero bueno neritzel eta itor geitu dira baino orain e, egiteko batzuk zehaztu genituen eta azkenengo egitekoa justu gain etorriko da baita ere. Joanek e, sarak eta jargi eskatu diegu proposamen bat egitea e, jarduera fisikoa ez, ez da, ez, da, gauza txikia, eh? baino, e, beraien iritzia baita ere plazaratzea, e, esate argitzeko beraien ustez nola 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 ebaluatu behar dugun zen izango litzaken sistemarik egokiena jardera fisikoaren maila ebaluatzeko gure erkidegoan eta ondo legoke joan eta hori apuntatu nahi baldin e, gai baldin bagea eh, jeistea maila hortara eta udal baten kasuan zein izen izango litzakeen egorarik. E, hori e, nikuste lagungarria jo, Joseba Kondo esan duen bezala, nikuste e, udalerrietan e, eskartuko luketela, ez. E, e, norbaitek e, Jon irazustako este dela. E, plantatzen duna oso egokia iruditzen zait. Ez, hau da. Uh, Ez, inaki, inaki turri, digo. Bai, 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 nik uste bai, etz, egon beharko zala, nik, a ber, honekin notuta baita ere beste, beste gauza bat haintzatartu aintza, berrekoa eta aipatu duana, horreatu duana. Honekin batera, hasi e, gara, e, igual informazio gehiago eman behar izuet inguruan, Eusfit e, mugimen inguruan, horrek, horrek ematen diguna da, saizoi fisikoaren egoraren e, datua datuak. Ez da berez, jarduera fisikoaren inguruan, betzik eta ezazu fisikoaren inguruan, baino benetan benetan agian agian incluso erabilgarriagoa erabilgarriagoa izan daiteke helburua mm, elburua baldin bada osasun terminoetan eh neurtzea. Hau da jarduera fisiko utzet, bueno, jarduera fisikoa zenbat mugitzen garen neurtzen dugu, izan ditzake ondorio ezberdin, baino nik ondorio nagusiak osasunaren arloan kokatzen direla, ez? Eh Hori holan baldin bada e, zer nahiago den nike jakitea. Zenbat mugitzen nahi zen, edo zesazoi fizikoa dudan. Zegoera fizikoa dudan nik. E, nik uste dute e, e, praktikoagoa dela, edo benetan informazio importanteagoa dela, jakitea gure eseme alabak nola, nola daude, zesazoi fizikoa duten. Hori izango da, e, e, sweet mugimend sistema hori benetan garatzen baldin bada, esan bezala, proba piloto txiki baten bidez e, lantzen ari gara, e, e, amarre eskoletan. E, baina, litzateke e, etorkizunean pixkanaka pixkanaka jutia hori garatzen. E, bost urte behar izan zituzte e, sistema hori eskola guztietara zabaltzeko, laro zazpian hasi zian, baina momentu honetan esan bezala, eskola guztietan zabaluta dago eta pilero ume guztiak e, neortuak dira. Eta momentu honetan, Esloveniako populazio neurtua izan da. Ja, dagoeneko e, ze badakite guzti, horien hoien e, sasoi eta okera dute baita ere, benetan zehazteko oain badakizu esaten ari da, oraingo belaunaldia dela, inoiz historian sasoi fisiko gutxien izan duen belaunaldia. Hori izan dezakegu, baina Eslovenian badakite, osea, badakite orain gumeak, duela goi urteko umeekin konparatuta, nola dauden, gorago dauden, edo berago dauden, edo ze, ze gabe zituzten, ez? Hori izan beharko zan, ez? A ber, horrek nik uste dut neurri baten, udal batentzako baita ere lagungarri izan daiteke jakitia. E, gutxienez umen, umen kasuan, ez? Eh, helduak ez dira momentuz gutxienez hortan sartuko. Eta eta baitare argitu nahi dizuet, e, sistema, hor, sistema hori, e, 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 sistema hori, e, sistema Jonathan Ruizekin lanean ari gara eta baita ere hoiek ari dira Europa mailako e, proiektu batean, teorian Europa mailan eta gainera timingaren inguruan ematen dugu ondo zela gukatuko dugunean, teorian Europa mailan aurten bertan aurkeztu behar dute e, pro, proiektu bat. E, bueno, ba, edo nork bere datuak eta konparatua izateko eta barra, plataforma bat e, e, Europa mailakoa eta eta bukaerako helburua litzateke ia kapaz garen benetan hori garatzen baldin bada ez eskuntza sisteman gelitzea, baizik eta hori, informazio hori, osasun sisteman txertatzea eta modu hortan ume bat pediatraren gana joaten danian bere historialean azaltzea baita ere bere sasoi fizikoaren datuak, da, bere osasuna nolakoa den jakiteko hartzea, txatartzea sasoi e, fizikoaren inguruko datuak, horrek ere beste pausu bat, pausu importante bat eta eta da, E, profe, e, osasun profesionalak hasiko direla baita ere jarduera fisikoaren informazioa manejatzen osasun parametroetan ondoriak atatzeko eta lotzen bi mundu hoiek, ez? Bueno, hori da pizka dagoen. Badaude pertsona batzuk eh, eskualtzatuta Silvia, bota mesedes. Bai, kaixo. Bai, balba, Bueno, nahi. lehenengo soriontzea, zeusten dut, iniziatiba oso, oso ona dala, denbora asko e, tardatu dugu, baino behintzat ja zaudete eta sorionak. E, ni bi gauzatxo. <coughs> Bat, uste dut, e, joanek aipatu dunean e, inaktibidadearena, e, aipatu du bi ordu telebista aurrean, e, ez dakit oker nagoen. hori e, zala ez, neurtzeko modua. Nere planteamendua da, bakarrik e, telebista, gaur egungo egoeran pantailak orokorrean ez dira kontutan hartzen eta ez badira hartzen ez alda hori kontutan hartzeko zerbait. Hori lehenengoa. Bigarrena, e, aipatzen ari zeate Mikel Orentxe esan dezu eta horrekin ados nago, jarriko ez kamara, ezagutzeko, ze, elkar, e, e, aurrak, gaur egunko aurrak eta ados nago, bintzate kalean ikusten danarekin, e, ez dirala Bez, e, duela urte batzuk e, duela urte batzutako aurrak bein, bezain beste mugitzen, ezta? Eta hori ba begibistan daukagu espazioak ere horretarako e, muga asko jartzen hartzen dute. Eta gurasoak e, zer bueno, hortan eske hartzuko. Baino egiten alditu zue rango analisiak, hau da 5 5 amazazpi urte bitarteko hori oso oso zabala da. Orduan duela urte batzuk nere ustez eta hau ustea da, eta zientifikoki beharko litzateke hori e, azaldu, baino e, uain dela hogei urtetako amabost amazazpi nera berek agian, E, kirol edo jarduera fisiko gutxiago egiten zuten zergatik, ba, batez ere federatuak zeudenak bakarrik egiten zutelako bai? Hogei urte, hogeita bost urte buru honetan, ba, eskaintza asko zere gehiago dago, gimnazio aldetik, polikiroldegi aldetik, eta nire e, iritsia da, adintarte horretan, adibidez, bai, igo egindala praktika. Aldiz, nera e, txikiagoena, ba, bera egindu. Orduan, ia hori kontutan daukazuten baita ere, ba, e, e, goera soziala edo e, sexuaren aldetik egiten dituzuen azterketak bezala, bagian rango, adin rangoak ere kontutan hartzeko. Mila esker. Ez, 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 zuri, bueno, e, lehenengo gauza epatu duzuna Juanek egia da esan duela telebista, baina hartutako, bueno, partekatuko de pantalla, ikusten ikusten dezuten E, ari ginen hitz egiten zen tri behavioren horren inguruan, hau da, sedentarioen inguruan, eta horre, horre joanek esan duna e, hartu degula, sa, berez ez daude, ez daude gomendio zehatzak e, nazioarte mailan eta hartu deguna da Kanadako, Kanadako referentzia, eta Kanadan hitz e, egiten dute e, screen time, ez bakarrik telebista, eh? aipatu bat dugu e, e, telebista, bakarrik, ez, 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 A, eta, eta, eta gero gainera e, ku manejatutako datu iturria da osasun e, e, inkesta eta hor bai izaten dute ikusten dituzten e, de pantalla, eh? Oza, da oroko horrian eta gia gaineran nik dut bueno, televista ez dakit, baina nire sentsazio da televista eta garrantzi gutxiko daukala gazteen artean, eh? Agian denbora gehiago daudela telefono edo ba tablet edo ordenagailu baten aurrian e, e, telebistaren eh, telebista batean e, eh, e, eh, baino ez. E, Gehien bat, lehenko, ozera, desde luego, gure belan alekin konpatu ezkero, gu ez ginen, <laughs> ez ginen egoten telefono, ez tablet eta ez aurrian, eh, gazte ginen, Eta gero, bigarrenaren inguruan, nahi genuke, eh, Silvia, eta, eta bai, zure percepzio hori, esaterako jarri desu adibide hori ez, kilolaren inguruan, ba, ez, izan daitekela ezberdin, ez, igual, oraingoek, ba, eskaintza gehiago izan da, agian kirol gehiago, baina gu manejatu ditugun datuetan, edo datu iturritan, bere, aukerarik ez, e, bereizteko e, manejatu deguna da, mm, rango osoa eta ez dugu, ez gara gai izan, ez? Segurazki, behar izan, behar, segurazki ez beharrezkoa izango zen, izan, ez afinago joan da, beharrezkoa izango zen, izan, eta, bueno, ez bakarrik mm, e, jarra fizikoaren inguruan. Imaginatu loa, ez? Loa, bost urteko ume baten loa, edo amazazpi urteko e, e, gazte batena, ez du, zer ikusirik, negure ustez. Baina, bueno, tartea da hori bala ez? Bost, amazazpi, eta, eta bueno, ba ba hori or, da dagoen da, dakan da e, muga egia da bueno manejatu ditugula eh eh hortarako baita ere, osasun inkesta, eta hor bere izketa bat eiten dela, ez? Zero amalau, eta ama bosta mazazpi, baino, po, imaginatu, ez? Zero amalau, zero amalau urte loaren inguruan, po, ze alde dagon, ez? ez? Eta, eta esan dakoa, plantatu dugun, e, ikusten dugun muga hori, datu oiek, nazkenian datu oiek dia, ek ek Pff, badate, e, kurasuek emanda, Eri galetzen baldi nia yeah, zerbait txarra egiten dudan nire gure, nire seme alabekin, jo, oso, oso zintzua izan behar naiz egia esateko, ez? Eta neurri batean, umek loaren inguruan oitura txarrak baldin baute, gurasoen errua dala neurri baten, eta bat ez er txikia dienian, ez? Orduan, bueno, ba, muga horiek dehazkagu egia da, eta do, ondo,

Osea, ez daudela, baina gertu edo ez gertu edo urrun, oso urrun, porque nik ikusten du denean, ikusten ditut, ba, e, dian, edo bat ditugula datu desente horri buruz, hau da, ze eskantsa den, eta e, gero, claro, e, eusko badauka zen bat e, e, dauden, e, eta lako hau ez dakit e, nola ikusten dezue hori oso gertu gauden edo urrun e, ikastetxe Natalean. Bai, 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 txotxu bat, ari nintzen, pixkat, e, zailatuko naiz partekatzen bete hortan. Gara, arazoa, e, a ber, e, zai, daudela, bai, baina netze gola nahiko, ez da datuturri e, bakar bat, e, benetan, betetzen zituna jarritako mm, baldintza guzioiek, ez? Zailatuko naiz berriz partekatzen pantalla, eta jarriko detau pizkat handiego iazuek e, ikusteri dizuten hau dia pixkat e, bueno eta e, hemen dauden ba ba graduak ez zenbat ikoletak zenbat e, zenbat e, e, eskola dauden dazkatenak e, ba, zehaztuta eskola aktiboen e, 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 neurriak ez ba hori hori destacago e, datu hau ere ez gain neukan Zenbat e, ematen du bai bai ez eskola guztietan baino galdetuta ez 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 zegoen kontrolatuta hemen e, Joseba hemen dago Joseba Cantalejo zara Joseba kon, egon ginela honen inguruan ez dakigula zenbat eskoletan benetan e, dagoen eskaintzen den e, korputze hezkuntza e, irakasle batek e, e korputze hezkuntzako espezialista bat e, emanda e, eh, ez dago, arazoa da, ez dago gula datu, eh, datu iturri zehatz bat, olako, olako datu bat eh, ematen diguna, ez, eh, lurraldetan. Eh, gure, eh, manejatu dezakegu gure pertsepzioa, baina ikusten dezute hori ez dela hori ez dela bidea, ez, osea, bai, olakoetan batzutan ematen zu, bai, bai, betetzen dugu, iruritzen zaitea, askotan hori, osea, zure pertsepzioa ba, bat, bat ez, Baina, karo, percepzioetan ezin gara ezin ez, e, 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 ezin dugu, e, ezin dugu erabili percepzioak. Behar ditugu, beti lotu behar da datu iturri zehatz batekin, eta ez, ez dugu haukitu. Eh? Datu iturri zehatz bat, hor e, lako informazio ematen diguna. Hauek, hori e, e, zain daiteke beste, bai, Josebak esaten zuna, ez? Eh? Aber, zertan fijatu behar gara, ba, igual aztertu behar duguna da baita ere, aber, global matriz zertan proposatzen dian gradu guzti horiek zentzu dia benetan lentasun osea, ozera, zentzuk izango zian gabezirik potolenak, zentzuk bete behar ditugu, eta egian, ba, hori izan daiteke, eta da, gero, aber, aurreko galderarekin, Josebak plantatzen zigun galderarekin, nik uste dagoen, dagoen, dagoen behar randiena, eta hori da berak izango dutak daude eh, adigazle asko, baina nik uste herri bezala eta bai eh, umekin berdin. Jakin behar genuk edaturik importantena da zenbat iran aktibo eta zenbat ez. Hori izan beharko oinarrizko datua eta gero hori osatu borobildu badezak e, azterketa kualitatibo batekin hau da jakiten zintu dian, e, baiesko edo sesko hoien arrazoiak, zer, zer eramaten zaitu aktibo aktibo esatera, hori nik, nik izango esala informaziorik potole, e, e, importantena, ez? Hau da, zenbat, zenbat umek betetzen dute, nazio orte mailan, umek e, ez, e, ezkentzen ditun gidalerroen gomendioak. Hori izango zen, oinarri oinarrizko datua, ez, ez dakaguna, ez? hori izango zen. Bale, bale, bai, bine bai. E, IR, IR eskua, eta naiz gai, ezen da IR... E, Iñaki. Stau. E, Iñaki, Iñaki bota bota Iñaki bat, Iñaki, hitz egin nahi eh? e, bale mazio. Ez tegontzuten, ez dakit egualitza egiten nahi zaren eta mikrofonoa itzalita ezun baina ez zaitago entzuten eineki. Bai, barkatu. Bai, bai, ez? Bai, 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 bai. Bale, geldituko nahiz da guzti. Bai, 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 gelditu. <laughs> <laughs> eh, gauza bat, eh, bueno, sorion nik uste eta hau pausua oso, oso beharrezkoa genuen, ez? Eta igual, oain ez dakagu balea bide asko, ez dakagu ondorio asko ateratzeko, baina nik uste bidean jartzen gaituela ba, egin beharreko gauzak ja egitera eta hola, ez? Eta alde horretatik, bueno, egindako lana iritzen zaitu oso ona eta ta bueno, laguntzeko prestasun guztia. E, em, bai, e, jasoet bi mezu eta ez dakitu hain unea den, eh? baina alde batetik, e, begira da osasunaren ikuspegitik, esan ba gaitasun fisikoaren emaitzak eta ba, oso datu interesgarriak izan daitezkela eta zentratuta osasunaren ikuspegitik Eta bestetik, ba, datu hoiekin interbentsuari begira nola jokatu eta hola, nik uste hau jarraipeneko sistema bat da, zurbeien sistema bat, baina uste ez dugula galdu behar e, ikuspegi sistemiko eta integral bat, ez? Nik uste ere olako zerbait komentatu duela. Eta, bueno, osasunerako, oza, datuak ez interpretatzea bakarrik e, osasunean, ez bakarrik, osasunean daukan eraginan, nik uste beste eremu batzuetan ere eragina daukala, e, gizarte integrazioan, e, ingurumenean, eta oso importanteak dira, eta horiek nik uste ez, ditu, ez ditugula alde bat erautzi behar, Eta hori e, datuen e, interpretazioaren aldetik, baina interbentzioari begira, ba, are gehiago ez, o sea, datuak dira, dienak, baina gero interpretazioari be, eta interbentzioari begira, Nik usteet guztiz beharrezkoa dela eta e, mesuak hortiz dihoa zaskeneko urteetan ikuspegi sistemiko eta integrala e, hartzeko. Orduan, nik usteet eta, bueno, igual e, joanen iritzia ere honen inguruan ezagutzea, baina alde batetik datuen interpretazioa ez bakarrik begira da biologiko batetik hartuta, ez bakarrik osasunari begira eta bigarrengoa interbentzioari begira egira, ba, ikuspegi sistemiko in integral hori ere ez galtzea. Eta nik uste hori oso, oso importante izan daiteke. Eta gero, aipatu dezue, ba hori, eh, ba hori, eh, bai, acelerometria bitarteko eh, neurketak eta hola, nik usteet, bueno, galdetegien bitartez, e, m, ba, hainbat hausutan eta hola, e, tres nabezala, ez aiti duitzen ez da ere, ba, bain erabat baztertu behar ditugun, baina bideak direnik, ez, ez da ere, ez? Edo beste e, euskarri teknologikoen bitartez lortu ditzakegunak edo la, nik uste, e, aukera ezberdinak ditugula, batzutan baliabideak egon daitezke erabatean, edo gokiagoa izan daiteke bide batetik egiteko, eta beste, beste batzuetan ez. Bueno, ekarpen e, ekarpen horiek egitea. Oso ondo. Eta e, eta ados e, Ineki esaten dizunarekin, osea, egia e, da osasuna aipatzen ari garaela, baina on baina on ez hau ez da hemen mugatzen, ez? Eta begira, hitz egiten ari zinen bitartean eta partekatuko dut, ez, zuekin ja batera, osea, eh egia da jarduera fisikoa a ber nik, horren inguruan baitare komentatu dugu noiz bat eta nik ikusten dut eta gainera gauden egoeran egonda ba ba osasuna dela ez eh e, ba zeurreski leintasuna baino ez dela hortara mugatzen zalantzari gabe eh eta erakutsiko dizuet gaurko izeko edo atzo gauean mugitu genuen hau ez eta e, zuen ausnarketa e, e, sortu nahi nuke ez honen bidez Ez? Bueno, ba, azkenean e, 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 tweet honetan zer erakusten da. E, donostien gaur atzo e, billar ezin da, ez da gomendatzen ariketa fisikoa egiteak alian. Zergatik, kutsadura da golako. Horrela gaude, hau ez da nueba deli, eh? hau da euskal herrian. Eh? Hau da gure goera, eh? donostin, eh? donostin, ez nueba deli. Eta begira, eh, horrela gaude. Eta hone, hau, erabat dotuta dago, erabat dotuta dago zuke esaten desu, desunarekin. E, behar dugu, e, begirada sistemiko bat. E, eta kasu honetan da ingurumena, baina zuke esaten zen duen bezala, ba, ba, integrazio soziala, edo, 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 edo errendimendu akademikoa, edo esan daitezke mila, beste mila gauza. osea, jardura fizikoa lotuta dago gauza askokin, ez? eta bai, begira hori noski, noski, inolaz ere ez degula de e, galdu behar, ez? Ez daki joanek igual zerbait jo, e, aportatu nahi duen honen inguruan. Bai, ez yes, guztiz, ados, esan nahi, e, azken batean, nik e, bai, ekimen honek dauzkan mugak nabarmenak dira, eta ze teknika teknika ideala ez da existitzen, nik ere azelerometria zari gara baina, nik ere imaginatzen dut hor bat azelerometroeako kultsera jarrita, eta horrek ere baldintzatuko ditula bere otxurak, eta hasiko da igual mugitzen asko, eta bereziki gauzak egiten, ez esan, eta hemen instrumento infaliblea edo ez da, ez da existitzen. E, egia da bere mugak dauzkala, eta nik kainera, Begira sistemeko ezinbesteko da, eta jarduera bortan, bortan txertatu arko litzateke. Beste, beste, gainera ez dugulako astu behar, ez garela ikerkuntza bakarrikan ari. Ikerkuntzak edo ebidentzak baliatu behar ditu politika hobetzea eta ez da gauza bera, ikertzea eta, eta, politika egintza. Hortan, nik uste, e, ez da beharko dugunan ere ze sistema abian jartzen dugun, e, akaso ere zehaztu behar da ze, ze jarduera, zer buru lortu nahi dira, zer enondo daki gu ez, e, Jarduera fisikoa da kirola ez dira, lortzen e, aldaketa klimatikoa murriztea, E, integrazioa eta bestela. Hor badaude dilema etiko ezberdinak. Jaki marko gu, jardura eta kirula ere zen modutan baliatu nahi dan beste helburu horiek lortzeko edo, eta es, edo espreski esaten da, edo bestela automatikoki ez da egon, eta hortan zalantzari gabe, hainak eba egizu hori perspektiba sistemiko hori mantentzarena ezinbestekoa. Ezinbesteko, ezin Nik gaina, edo zen kasutan honetan ere nire zalantzak sortzen dizkit, ez? Eta nire dilema da askotan, kirola eta jardura fizikoa edo askatzaia ala autosapaltzaia bilakatzen dan. Eta hori ba, ba ikusi beharko, ze, zenik ere ikusten duten bat diskurso, kirolaren aldetik dena gehiago, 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 ta, ba, Mikele, eta ba, partekatu izan dugu, lakizuet, gehiago, ba, ba nolakotasun hortan nik bai ikusten dut lanekin egin behar dugula, eta hortan beste batzuk zarete adituak, e, ez ni, miakaso akaso argazkia kritika egiten, baina nolakotasun hortan e, sakondu behar da, salantzari gabe. Bueno, e, ordu bete pasatxo da mago, eh? Ne ez ez gehi duzatzea, baino, baina da gustora gaudela. Eta eskertzen dizugu, eskertzen dizugu ez hortu eztabaida, ez da bai da, eta eta honek erakusten du nik uste honen beharra, Osea, gai honen inguruan ikustete A, e, ez da bai da gutxi, e, da gola, edo, aukera gutxi ditugula, eta eta gian babilatu behar dugu, ez, aukerak, bueno, ba, olako, olako osnarketak, zen nik uste eta osnarketa hauen bidez izan behar da, e, modua oinarri bat sortzeko, gero joateko, hau erabakiak hartzen duten engana, e, erakustea, e, e, bueno, ba, hori, ba, izan deguna, ez, politikak aldatzeko beharra dagoela, ez ja ja pauso hori ematen dugu. Nik gustet gutxien ez arlo teknikoan, eh bueno, ba erakusten ari da momentu honetan ez sentsibilitate hori dagola eta eta horren bezu eh eman behar dugu ba ba bueno, ba ba gusti gusti honen inguruan eh, erabakia hartzen duten dute ei, ez. Ogeta lauko maiatzaren ogeita lauko eh, arkezpen hori aukera bat izango da, zarantzari gabe, eta ondo, ondo behar dugu. Bukatzeko ez dakite beste inork e, zerbait ezeatza duen e, plantatzeko, edo bestela, bueno, ba, esan bezala, e, hogeita lauko, maietzen hogeita lauko hori, e, arkezpen hori, bideoz e, grabatuko dugu, bideo horre hori gero e, zabalduko da, e, e, pasako dizuegu bideo hori, baita ere txostena, e, sortuko dugun txostena, eta nahi, eta bueno ez ahaztu ez, ez dego zuen zuen laguntza e, uste dugu benetan global matrix e, txostenaren inguruan bueno ba, pauso txiki pauso txiki bada oso txikia berez honek ez du ez eraldatzen baino bai ematen digula bide berri bat irekitzeko ez eta eta hori izan berda importante na benetan gai garen hemendik aurrera bueno ba, ba, bide horretatik aurrera egiten ez Bueno, abesteri gabe, e, o bideo hau, e, seguro eskira torren lehenian izango e, e, dugu, aurkitatuta mugimendu boguneko blogean, post baten bidez, eta, eta eta horre izango ditutu eskuragarri, eta zalantzaren bat geratu bada e, argitu behar dena edo dozera behar duguna, latzai edatzi guri, eta eta saiatuko gara. Eh? Mila ezker e, guztioi. eta eta horrengo batera eratea.